aurten jaialdia apirilaren 11tik 14ra izango da. Datena urtero, ba, pixka bat egutegiaren araberakoa da. Ba, erabaki genuen beti apirilean izatea, baina aste santua beti, aste ezberdinetan ba, tokatzen denez, ba, gure jaialdiara pixka bat aste santuaren arabera ba, mugitzeko beharra izaten dugu. Balorazioa oso positiboa da. Batez ere, ba, alako gauza bat ezegoelako eginda aurrez herrian, ez? Ba, batean antzerki o zirko talde batek proposatzen dio ba, bai udalari eta bai kultur elkartei eta guraso elkartei ba, alako jaialdi bat, alako programazio bat antolatzea. Eta bakarrik elkarlan hori sortzea, ba, guretzako superpositiboa izan da. Eta gero ikusita ere publikoak erantzuten zuela, eta bueno, ba, auzoan jaiak aparte, eta ba, jai batxordeak antolatzen dituen gauzetaz aparte, ez zegoela beste ekitaldi edo jarduera ba, importanterik, ba, uste dugu ondo dagoela, ez? Antzerki jaialdia ja hirugarren urtea betetzea, eta batez ere, ba, hasieratik laguntzen dauden eragile guzti horiek, ba, jarraitzen dutela laguntzen, ez? Orduan jendeak laguntzeko prest dagoen bitartean, eta gu aspertzen ez garen bitartean, ba, jaialdia egiten jarraituko dugu. Batxutan, kontsolidatua egotearena da igual, gero, prentxarako erabiltzen dugun hitz potolo bat, ez? Hombre, uste dugu badagoela jendeari gustatzen zaiola kalean alako gauzak aurkitzea, ez? Eta, ba, uste dugu, bai, badagoela pizkat kontsolidatuta auzoko eragileek, ba, beste urte betez, problema barik eta pospozik hartu dutelako ekimena berriro, ez? Orduan hor ikusten dugu guk alako ba, erantzun positiboa eta kontsolidazio hori. Sorpresa handi bat daukagu prestatuta eta sorpresa hori domo bat izango da edo esango dugu zirko karpa moderno bat izango da, ez? Eta jaialdia bertan egingo dugu eta emanaldi guztiak ba, karpa horren barruan egingo dira. Domoa da ba, Malas Konpainiasek sortu duen proiektu berri bat eta domoa auzora ekartzea eta jaialdian aurkeztea ba, zen proiektu horren lehenengo pausua, ez? Uste dut aurreko urteekin konparatuta baldintzatuko duela, aldatuko duela jaialdiaren itxura, ba, gauzak ez direlako kalean izango zabalik eta emanaldi guztiak karparen barruan emango direlako eta uste dut hori berrikuntza nahikoa izango dela. Aurten, ba, bestalde lortu dugu institutoa eta bagatxako eskola gehitzea jaialdira, orduan ere eskolentzako egiten ditugun emanaldien kopurua ere gehitu da, ez? Normalean bat izaten zen eta aurten 4 emanaldi izango dira eskolentzako. Orduan hori ere guretzako oso positiboa da eta ba, beste berrikuntza suposatzen du. Domoak ere baldintzatu du pizkat programazioa eta ba, geratu zaigu pizka bat zirko jaialdia, antzerki jaialdia baino gehiago. Eta bai, bueno, nahi izan dugu ere domoa estrenatu hurbileko jendearekin eta konpainia gehienak euskaldunak dira eta bueno, Burgoseko konpainia bat dator. Egiten zaigu arroza. Jaialdiari hasiera emoteko Mauma Teatrok aurkeztuko du Martina da ba, txotxongilo eta antzerkia aurrentzat eta
neska baten bidaia kontatzen digu, transexualidadeari buruz hitz egiten digu, eta hori aurretan nola bizi den, ez? Eta gero ostiralean egongo da Maite Gebara, ahora ikuskizunarekin, eta hau ja, pues, helduen txako, gazte jendearen txako, klaun ikuskizuna da, gazteleraz. Eta zapatuan azteko, zirko gala bat egingo dugu, eta zirko gala hori ere publiko guztiontzat da, bai familiak, bai aurrak, bai nagusiak, eta bueno, hori da zirko barietean txeko bat, ez da ikuskizun bat, dira numeroak, aurkezle batzurekin, eta zapatuan ja izteko jaialdia Burgoseko Jean-Philippe Kikolas konpainiak erakutsiko du kalor ikuskizuna, eta bueno, errefusiatuen inguruko zirko ikuskizun poetikoa da, eta ere ikuslego guztion txat, aurren txat eta familien txat ere bai. Aurten domoaren montaketarekin, domoak behar ditu bi egun montatzeko eta beste egun bat desmontatzeko, orduan erabaki dugu igande hori domoaren desmontaketarako erabiltzea eta emanaldirik ez egitea. Animatu jendea etortzera, aurten berezia izango delako, eta domo horren barruan, karpa horren barruan, kriston giro polita sortuko delako. Eta esperientzia, ez dakit berria, baina ezberdina behintzat bai izango da hemen auzoan. Eta era berean gogoratu jendeari, aurten naiz eta sarrerak dohainik izango diren, sarrerak beharko direla sartzeko. Orduan guk txarteldegia egunero lehenengo emanaldia hasi baino ordu bete lehenago irekiko dugu. Orduan animatzen dut jendea pizka bat lehenago etortzeko Sake Plazara, sarrera hartu eta ja bermatu ikuskizunak ikusi ahal izango dituela. Eta orduan horrela lio gutxiago egongo da.